Elizondon Lanbide Eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa berezia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea. Oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa. Administrazio kudeaketa. Erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur hezkuntza. Izen ematea apirilaren 2tik 11. Elizondo Lanbide Eskola. Ikastolara, la. Euskaraz, gurea delako. Ikastolara, la. Kooperatiboa, elkarrekin horrela nahi dugulako. Hizkuntza ezberdinetan trebeak, mundura irekita nahi ditugulako. Ikastolara, la. Gure seme alabak zoriontsuak nahi ditugulako. Ikastolara, la. Ikastolara, la. Ikastolara, la. Ikastolara. Aurre matrikulazio epea martxoaren 17tik 21. Aurre matrikulazio epea martxoaren 17tik 21. Bilera informatiboa parkeko ikastolan, martxoaren 12an arratsaldeko 4:00.
Elizondon lanbide eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa beresia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea. Oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa. Administrazio kudeaketa. Erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur hezkuntza. Izen ematea apirilaren 2tik 11. Elizondo lanbide eskola. Ikastolara, lara, lara, lara. Euskaraz, gurea delako. Ikastolara, lara, lara, lara. Kooperatiboa, elkarrekin horrela nahi dugulako. Hizkuntza ezberdinetan trebeak, mundura irekita nahi ditugulako. Ikastolara, lara, lara, lara. Gure seme alabak zoriontsuak nahi ditugulako. Ikastolara, lara, lara, lara. Ikastolara, lara, lara, lara. Ikastolara, lara, lara, lara. Ikastolara. Aurre matrikulazio epea martxoren 17tik 21. Aurre matrikulazio epea martxoren 17tik 21. Bilera informatiboa parkeko ikastolan, martxoren 12 arratsaldeko 4:00.